Komunikazio erakundeetan da aditu titulu bat. Aditu titulu horretan aztertzen dugu komunikazioan emandan paradigma aldaketa eta horrek izan duen eragina erakundeetan. Iruditzen zait ikastaro oso baliagarri eta aberasgarri baita, bai ikuspegi praktikotik eta baita teorikotik ere ikusten ditugulako bai gauza aplikagarrik bi aspektutan, alde batetik erakunde mailan, erreminta ezberdinak ezagutzen dielako, komunikazioaren tendentzi ezberdinak baita, eta era beren personalki baita konturatzen zehalako eta jabetzen zehalako komunikazio harremanetan ze garrantzia dauken. Gure ikasleak trebatzen dira sortu dien informazio fluxu horrek kudeatzen eta horrei etekina ataratzen. Hasiko ginake materia orokor batekin eta horritz egiten dugu parte hartzeari buruz, gizarte erantzukizunari buruz eta irakasle batek hitz egiten dau komunikazioaren inguruko paradigma berriez, komunikazioa erakundetan, hor kanpo eta barne komunikazioa urratzen dira nahiko sakon. Badago baita atal bat baliabide teknologikoei buruzkoa eta ikuspegi nolabait psikologiko batetik edo aztertzen dugu. Eta zelan egiten dugu hori guztioi? Aztian behin ikasleak hona etortzen dira fakultatera eta hemen eskolak hartzen dituzte 4 edo 5 orduan. Eta gero, aste barruan, etxean daudela ikasleak erabiltzen dute internet lan egiteko. Eta gurekin harremana izateko, erabiltzen dugu bai eurak eta bai guk sare sozial bat, Google Plus. Google Plusaren bidez ere komunikazioa edo bai areagotu dugu eta egia esan gustora. Proiektuak dira egunerokoan edo beraien enpresetako realitatean dituzten arazoei irtenbidea emateko lana. Nire proiektu pixkat oinarrituko da komunikazio plan bat eikia, baina online mundura egokituta. Ikerketa txikitxo bat marketing eta brandingaren inguruan eta antolakuntza komunikatiboaren inguruan izango da nire proiektua. Oso aukera polita da komunikazioan lanean dagoen jentia birziklatzeko eta ezagutzeko komunikazioan egondan aldaketa hori. Edo bestela, karrera bukatu berri duten horiek ezagutzeko erakundea eta komunikazioa barrutik. Animatzen zaituztet, batez ere asko laguntzen dolako komunikazio munduan eta tendentziak nora doazen horretan eguneratuta egoten, bai profesionalki eta baita pertsonalki garatzen joateko.